Arratsaldeon jaun Andreok, Barakaldoko Lasesarre futbol zelaitik. Une batetik bestera Atletikek eta Brasilgo Gremio Porto Alegrek lagun arteko partidua jokatuko dute. Samamesen jokatzekoak ziren lehenik eta behin, baina Erein eta gero belarrak atzi egin behar du eta hori dela eta ekarri dute partidua Barakaldora. Nola nahi gaurko albisterik importanteena Barakaldotik urruti xamar izan dugu. Lehen da bizi Lezaman eta ondoren Sondikan. Protagonista nagusia azkeneko orduetan eta azken bi egunotan Aitor Karanka izan da. Gasteiztarrari eskaintza bat egin zion Real Madridek. Atzo ez zuen azaldu nahi izan azken erabakia hartu arte zer egingo zuen, baina gauean presidenteari esan zion Madrida joateko erabakia hartu zuela eta gaur ena handia zuela aitortu arren hegazkina hartu eta aurkezpena egin du Real Madriden elastikoarekin. Horietxek izan dira Aitor Karankaren azkeneko orduak Euskal Herrian, bere betiko kluba utzi eta klub berrira joan aurretik. 1.000 milioi ordaindu ditu Real Madridek, Atletikek utxune bat du bere plantillan eta ez dakigu agintariek zer erabakiko duten. Momentuz, lehen da bizi kanpotarrak bazaratu dira, ondoren Atletikeko jokalariak hortxe dituzue Gremio Porto Alegrekoak eta berehala izango dituzue ikusgai Atletikekoak. Talde sendo atera du Luis Fernandez entrenatzaileak hasieratik, oso serio hartuko du gaurko partidua beste guztiak bezalaxe, eta aurrez aurre izango duen arerioa talde indartsua dela kontutan hartuta, partidu ona ikusteko moduan izan gaitezke. Gaur Lasesarren hortxe dituzue hasieratik jokatuko duten Atletikeko 11 gizonak. Hauetxek Valencia, Larraintzar, Lasa, Alkorta, Ríos, Carlos García, Nagore, Guerrero, Urzaiz, Alkiza eta Etxeberria. Ordezkoak Larrazabal, Imanol Etxeberria, Ziganda, Javi González eta Jonandoni Goikoetxea. Gremio de Porto Alegre delakoak 11 gizon hauek jarri ditu hasieratik. Barley, Andrés Santos, Rivarola, Luciano, Darío, Andrés Silva, C. Alcino, Goyoano, Guillerme, Otacilio eta Sergio Mandel. Aldaketak egiteko prest, Murillo, Eder, Jair, Paulo César eta J. Arbitroa Rados García jauna izango da. Hortxe duzue Guillermerekin. Hauxe da Gremiok duen jokalaririk ezagunena guretzat behin Rayo Vallecano jokatu zuen joan den urtera arte eta berriro Brasilia itzuli da. Partidua hastear, beroketak egiten ikusi ditugu talde biak atzera aldageletara itzuli aurretik. Zuen ezkerraldera Atletik eta eskuinaldera Porto Alegreko Gremio. Etxeberria eta Urzaiz baloia jokoan jartzeko prest. Hasi da partidua. Hasi, baina berriro hasi beharko da. Beste norbaite jo duen txistua entzun eta gero jarri dute baloia jokoan Etxeberriak eta Urzaizek. Orain bai, arbitroaren zen hau. Atletikek jarri du baloia jokoan. Juanan Larrañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehen aipatu dugu partidua serio hartuko duela Luis Fernandez, ez dakit jokalariak zentratuta egongo diren azteko albistea Aitor Karanka izan baita, baina ez dakit azteko modua izango duten eta buru-belarri partiduan sartuko diren. Bai, beraiek buru-belarri partiduan sartu behar dute, dudarik gabe. Beraiek ez daukate kanpoan gertatzen denakin haren zai egoterik eta haren gauza horietan pentsatzerik, ez? Beti izango da, baten bat bere lagun mine bat edo berarekin gehiago biltzen zen, horrekin buruan ondikan hori izango duena, baina bestela hori Karanka jonda momentu honetan eta beraiek eutzi behar diote lanari eta lan hona egin behar dute. Gainera, poliki ja urreratzen ari da Eliaren hasiera eta badakite, azkeneko partiduan ez zutela olako irudi politik eman da irudi pixka eta astu eta batez ere lan hona egin eta behintzako garrantzitsua delako. Larraintzar baloia galdu egin du, Dario kendu dio,
Sergio Mandel eta Bittor Alkiza, falta egin dio donostiarrak. Brasildarrek aterako dute atzetik. Dario ezkeraldera begiratu, pasea azkenean eskuinaldera. Andres Santos, Otacilio, atzetik Rafa Alkorta etorri, baloia urrundu. Eta talde bietako atzeko lerroak nahikoa aurreratuta ikusten ari gara lehen da biziko minutu honetan. Bai, ala da, ez. Badaki batetik nola jokatzen duen, azkeneko partiduetan ikusi ditugun 3 partidu horietan beti liberoakin Carlos García libero bezala, Alkorta eta Rios markatzaile bezala jokatzen ditu, baina askotan lerro hori aurreratu egiten da, batez ez zelai erdiai laguntzeko, ez. Bi galekoak oso aurreratu horik, zelai erdira iristen dira, gaurkoan lasa sartzen da Maikakoa, baina artetzen da Maikakoan sartu, Larrazabal izan da Maikakoan jokatu duna, eta gaur lasa sartzen da. Eta zelai erdian ere urrutia falta da eta Nagore dago. Lehenengo aldiz Amaikakoan sartzen da, bueno, Gernikaren aurka jokatu zen, baina lehenengo aldiz sartzen da esango genukeia titularrarekin. Eta Urtaiz ere bai, ez? Urtaizen lehenengo partidu izango da eta aber nola moldatzen da, ez? Aldaketa batzuk daude, baina bueno, aldaketak batzuk ikusteko eta beste batzuek, bueno, batez ere Urtaizen esperoan itxaropenean daude, bueno, aber konpondu den bere sinusitiza edo, ez? Lehen da biziko partidua izango da Zuterakoarentzat, pasea Guillermerentzat, Rios, badazpadare, Valentziak atera behar izan du eta ondo urrundu donostiarrak baloia. Urzaiz, Etxeberria, errestatu egin da atzelaria, ala ere baloiarekin irten nahi. Balorari kendu egin dio Joseba Etxeberriak, aldamenean Larraintzar du Elgoibartarrak. Naparrak baloia kontrolatu, atzean Txomin Nagore, pasea etzen behar bezalakoa. Etxeberria, Julen Guerrero, kombinaketa bien artean. Brasildarrak nagusitu dira azkenean, baina presio ikaragarriari esker, berio Nagorek baloia bereganatu, naiz eta ondoren galdu egin duen. Gauza bat ikusten ari gana da, zelaia irristakorra dagoela, euririk ez, baina bueno, bustita dago, eta ez dio neurririk hartzen, ez batak eta ez besteak, ez? Beroketak eta bertan egin dituzte, baina ez du maten gauza hondirik egin duteni, zergatik irriste ditutelako baloiaren inguruan, ez? Itzin behar da gero, pizkat Brasilen sistema dena, Brasilkoak normalean beti sistema berdina erabaltzen dute, lauko sistema, beraien aurretikan pivote da bat edo bi, gero zelai erdian momentu honetan batekin ari da jokatzen, zelai erdian 3 jokalari, gainera Alkarn ondoan, egala pixka bat utzita, eta aurrean bi jokalari, ez? Bi aurrelarikin, gaina bi aurrelari horiek Alkarn ondoan ipiniz eta talana egin ez goian. Atzetik Ribarolak aurrerago kapitainari, pasea luze Zealzinorentzat, Rafa Alkorta gara iziritsi da baloia kanpora. Ponte ondia izan beharko da gaur zelaiarekin, Zelaia baloiari abiadura ondia ematen dio eta bizitasunakin jokatu behar da. Eta batez ere gaur ikusiko da, Atreti biziago dagoen, Obidoren aurkara baino biziago dagoen. Batez ere kontrolak eta hori egiteako garaian, bigarrengo baloia asko geldituko da. Zaur kontu ondia auki beharko dute. Juanjo Valencia. Bera ere, nobedade dugu. Hasierako Jamaikakoan, Txarleruaren kontra, bigarren zatian jokatzen ikusi genuen. Baina gaur hasieratik ipinitu entrenatzaileak. Biatezainak motibatuta eduki nahi ditu entrenatzaileak eta momentuz bakoitza saiatuko da entrenatzaileak emandako aukera aprobetxatzen. Mikel Asa, tokiz kanpo. Txomin Nagore, Larraintzar. Hankak aurrean zituela sartu da Dario eta alboko sake izango da. Jokaldi hori askotan egiten dute Brasildarrak. Batez Hego Ameriketan sarrera hori askotan egiten dute, ez dugu esango ez da ni falta baizik eta askotan egiten dutela. Eta ikusten denez presioa egiten dute. Behaiek baloiak atze bali badute bere areatik urruti, aurrelaria presionatzen hasten dira eta zelai erdia korrika bizian joten da laguntza da. Etxeberria, Ribarolak atera du baloia ezkeraldera, Andre Silva. Motzean Dariori. Ongi mugitu dute baloia batetik bestera. Dario. Erdian Ribarola. Puri-purian dago Brasilgo futbola azkeneko
2 urteotan. Kalidadea duten jokalari asko ari da Europara etortzen, eta hauentzat ere ateak zabalik egon daitezke, baldin eta jokalari onak direla erakusten baldin badute. Bai, hori ala da, ez? Behaiek hau hartzen dute konpetizioko partidua izango alik bezala. Gertatzen dena askotan bakarteak izaten dira, bakoitzak nahi izaten dulako erakutsi zerbait gehiago, badakite merkatua zabala dela eta gainera begi askoten direla Brasiltar jokarrari begira, eta nahi izaten dute askotan behi dira baino gehiago erakutsi, ez? Eta gero gauza ona da atletikentzat benetako partida bat egin dutela, eta hori garrantzitsua da. Carlos García abiatu da atzetik baloiarekin. Urzaiz, pasea ederki Carlos García berarentzat, kontrola egin eta gero jaurtik eta ezkerrez, atezainaren eskuetara. Berak hasi du jokaldia eta berak bukatu. Bai, eta 3 partiduetan lehenengo aldiz, Carlos García zentralen aurretikan ikusten duguna. Horrek esan nahi du pixka bat aztertu dituztela beste 2 partiduak, eta atzetikan ateta mine egiten dela, eta gero oso erreleboa egin diona Nagore. Hor Nagorek kontu handiakin jokatu behar du, aurrea ateatzen denean bai Carlos García edo bai Alkorte de Ríos berak errelebo hori eman behar dio, eta nik uste dut gauza horiek kontuan da ikusi behar direla partidan zehar. 7 minutu bete dira Barakaldoko Lasesarren, Atletik Kuts, Porto Alegreko Gremio Kuts. Lehen da biziko jaurtiketak Carlos Garcíak egin du azken jokaldi honetan. Atezaila Darley da, Alantako Olimpiadatan Brasilgo selekzioarekin jokatu zuen atezaina. Rivarola. Motzean jokatzen ari dira, ez dugu orain arte pase luze askorik ikusi. Oioano, Luciano, Andrés Santos, Oioano aurreratu, Bitxor Alkiza eta Otacilio falta egin dio Brasildarrak Euskaldunari. Hauen futbola hori da, ez? Baloi asko kontrolatu, baloi asko ikutu, zelai erdi asko erabili, landu jokaldi asko, eta batez ere goian dauden jokalarien movimentuen sai egon, ez? Atzean baloi asko erabiltzen dute, pixka bat beste taldea ateratzeko bere lekutikan baloi horren bila edo baloi horien inguruan presionatzea, eta orduan goiko movimentuan sai egon gora pase bat sartzeko, ez? Hori da pixka bat Brasildarren jokoa, eta nik uste diaia talde guztiak hori egiten dutela. Baloiaren kontrol asko duki beraiek, horrek beraiek ematen dio gero partiduari denbora. Rafa Alkorta, pasea luze Etxeberriari, oso ondo ikusi du atzelariak aurrelaria, pasea ondo egina zegoen, baina jokoz kanpo zegoen Joseba Etxeberria. Netzeon jokoz kanpo. Erdiko zentrala atzeago zegoen, eta hor marrazainak utzi egin du. Gutxienez irudi horrek ematen zuen. Andrés Santos, Alkorta, Mikel Asa. Legorretakoak ederki atera du baloi hori, pase aldamenean Alkizari. Bitxorrek eskuinaldera, Inigo Larraintzarrentzat. Guerrero. Pasea Larraintzarri. Nafarrari bidean Andres Silva irten zaio. Eta alboko sake azkar atera dute zurigorriek. Roberto Ríos. Carlos García. Prest orain ere baloia hartu eta aurrera joateko. Txomin Nagore bera lekukoa hartzeko zai zegoen, baina azkenean baloiari pase eman dio Nagoreren jaurtiketa, Beaz Muturrez ikutu du atezaina kanpora. Hausar eta bikain jaurtiketa horretan Txomin Nagore. Ondo, bi aldiz ez du pentsatu gainera, kontrola egin du momentu hainek posturak eta denak hartu ditu jaurtiketa egiteko, eta ezkerrez oso jaurtiketa ona eta indartsua. Hor gauza honak erakutsi ditu, ez? Aurrekoan erreleboa egiten Carlos Garciari pixkat futbola ikusiz, eta goin jaurtiketa hortan, ez? Gauza ona. Alkizaren erdirek eta bigaren zutoiera Carlos Garciak behar baino lehenago egin du jautzia, eta baloia errematatzeko moduan zuenean lurrean zegoen. Berak tira egin diotela eskatu dio arbitroari, ez dakit falta egin dioten ala ez. Ultza pitxima bai. Baina gehiago saiatu behar zuen
errematea bilatzen. Arazoa dituzte brasildarrak horratzean. Ez batez ere egaletatik jokatze bali dute atletikekoak arazo handia edukiko ditu Brasil Gremioren atzekalde horrek, ez? Zergatik oso barrun jokatzen dute denak, Atletik zelaia zabaltze bali modu pixka bat, mine egingo dio eta nik ustean dut horre egin behar dula, baloia mugitu zelai erdian, da gero bai Larrainz eta bai Lasari baloi horiek sartu zergatikan. Zelai erdikoak ez dira hoien ingurura joaten, eta egaleko jokalariak zentralei laguntzera asko joaten dira eta zulo handia guztien dituzte egaletan. Sergio Mandel, Guillerme, Andrés Santos, Goyoano, Otacilio, Itxor Alkizak, Juanjo Valentziari eta orain jokoa berriro Atletikek eraiki beharko du bere areatik. Luze atezainak, Erne Joseba Etxeberria, falta egin diote, metro bat falta izan zaio area nagusian sartuta egoteko eta beraz falta jaurtiketa kanpotik egindakoa izan da. Jokaldi hori bineta berriz errepikatzen dute, ez hor ikusten dugu nola dauden arazoak atzekalde hortan, ez dira lako konpontzen, hor ikusten dugun sei Andres Silva egaleko jokalaria da, baina nola Urtzaid Etxeberria elkarren ondo jokatzen nahi dira, eta ez dute nahi zentralako egin ingurura joatea, sartu behar du markaketa bat egitera, ez? Eta hor oso urruti zegoen, gero egalera botezko baloia aukera hobea handikan da hor daude arazo. Lehen da biziko txartela atera du Prados García jaunak, eta falta jaurtiketa Julen Guerrero aterako du. Txartela lau zemakidunari, Lucian hori atera diote. Jaurtiketa, atezaina zegoen tokira, eta ez du ustekabean harrapatu. Berek jaurtiketa izan da bizka bat ustekabean harrapatzea, atezainak siaren atzea jun, eta bere bezutoinetik sartzea, baina indar gehiagokin izan behar. Gaina ez, nik uste ez duela izan behar altura hortan baizik eta behetik indar gehiagokin arrisko gehiago sortzeko posibilia dago. Larraintzar eta Roberto Ríos, txukunari da Atletik lehen da biziko 13 minutu hauetan. Carlos García, orain arte partidu ona lehen da bizikoa Txerleruaren kontra. Bigarrenean Gernikan ordezkaria jokatu zuten gehien bat. Eta hirugarrena Ribadesella Oviedoren kontra etzen hainona izan. Falta Gremioren alde. Sergio Mandelek erdier dira, Goyoano, Andrés Santosek lagunduko dio baloia igotzen, Alcino eta Rafa Alkorta. Oraingoz brasildarrek ez dute arriskurik sortzeko modurik izan, naiz eta pare bat aldiz Guillermenentzat sartutako pase sakaunek zer esanik izan zetaketen jokuz kanpo sartu izan ez palitz. Arazoa dute, zelai erdian askotan ikutzen dute baloia, eta askotan ikutzeak, askotan atzekaldeari, beste taldeko atzekaldeari denbora ematen dio bakoitza bere lekoan kokatu, eta zelai erdiari gainera metro gutxitan sartzeko. Oso zaila da, arriskoa sortzea horrela, ez palima da, kalidadeatik. Oso erdirak eta ona atera du Mikel Lasak, baina Urtzaizek ez du errematea egiterik izan, alboko sake izango da beste aldetik, baina Gremioren alde. Ikusten nahi genuen jokatzen nahi diran horre erdiratu duna Lasa eta baloiaren bila di joan Larrainzar, ez? Eskotan esaten duguna bezala sistema honek hori eskatzen du bi jokalari horiek iaia zelai erdian jokatzea. Etxeberriaren izan da partiduko hirugarren aukera. Ongi gurutzatu da Luciano eta azkenean bere jaurtiketa eragotzi. Oso pase ona eman diote atzetik. Joseba Etxeberria jaurtiketa egiteko prest zegoen. Baina zur jokatu du hor Gremioko atzelariak. Bigarren kornerra izango da Atletiken alde. Julen Guerrero, bigarren zutoinetik Guillermek atera du, Txomin Agore, jaurtiketa ezkerrez egingo du kanpora. Aurreko batetik baino gertuagotik egin du Txomin Agore jaurtiketa, orain ere indarra eman dio baloiari, baina norabidea etzen egokia. Baina gauzak ondo egin ditu, bigarrengo zutoinean, bigarrengo baloi horren zai, ikusi du erremateatzela iristen, eta ondo hartu du lekoa, Kinua ere bai, ederra,
pixka bat atzelariak eta gainditzeko, eta gero jaurtik eta etzen bat erreza jende asko zen horrean da arteaz matzea oso zaila zen, baina oso gauza onak egiten ari da, gainera konfiantza handiakin ikusten da mutila, eta bueno, hemen amaikako sartzea ez da arresa izango, eta bakoitzak dauken erakusten du, eta entrenatzaileak arazoak izango ditu, eta entrenatzaileak arazoiek nahiko ditu, ez? Roberto Ríos eta Guillerme falta egin dio Bizkaitarrak. Lehen da biziko partiduak ditu Atletiken elastikoarekin Roberto Ríosek. Guillerme eskuinaldera Andrés Santosen bila. Goioano burua jaso baina pase garbirik ikusi ez. Zealzino orain bai bazukaten aukera zerbait egiteko Guillerme. Aria bizian joan da baloiaren bila, baina atezainak ez dio errematerik egiten utzi. Hirugarren partidu honetan aldatu dena Atletiken gauza bat. Pixka bat Oviedon aurka ikusita gero txispa gehiagokin dago taldea. Gauza hobeak egiten ari da, eta batez ere oain pasea eman duen jokalari hori, ez, Guerrero. Nik usten de bi partidua, bai Txalerroa eta bai Oviedon aurkako partidua baino. Gehiago sartu dela jokoan gaur, 17 minutu hauetan, ez, baloi bila etortzen da, Carlos Garzian ingurura, pixka bat Nagore pasatuz, eta ematen da gogoakin eta nahi duela erakutzi, ez. Azkeneko bere bi partiduak ez dira bate honak izan, eta baloi oso gutxi ikutu du, eta nik usten dut Guerrerok baloia behar dula, baloia asko, eta baloi bila dator da hori pixka bat aldatu da, ez. Atletik hobea ikusten da batez, Berak bakarrik hitz egin du azkeneko orduetan, erdirak eta Gremiok egin du, baina Carlos García bere tokian zegoen eta uxatu du arriskua. Julen Guerrero esaten ari nintzen dela Atletikeko hitz egin duen jokalari bakarra, eta kritikatu egin du zuzendaritza aurreko batean ere antzeko zerbait gertatu zen bere anaiaren kasuarekin, eta orain ere esan du ez zaiola bat ere ondo iruditu zuzendaritzak hartu duen jarrera edo hartzen ari den jarrera etxean sortutako jokalariekin. Nagore, Carlos García, Durangokoak Etxeberriari, lehen da bizikoan Larraintzarrentzat eskuinaldera. Alboko sakea, 18. minutuan gaude Lasesarren, utxean Atletik eta Gremioren arteko partidua. Julen Guerrero, pasea erdi-erdira Nagorerentzat, Rafa Alkorta, Mikel Lasa, biak taldekide izan ziren iaz Real Madriden, eta Rafa Alkorta, kontuak eskatzera joan zaio Andrés Santosi. Adizkidantzazko partidua da, baina lehen da biziko sarrera itxusia eta lehen da biziko bultzakadak oraintxe ikusi ditugu batzuren eta besteen artean. Bai, aurreko jokaldian esan duguna bezala, bi hankak aurrean ditula sarrera izan da, baloia ez da iristen, Mikel Lasak ikutzen duelako eta jokaldia egiten ez duelako, eta aurretik ematen du, ez. Golpe derra eman dio. Rafa Alkorta jonda bizka bat lasaitzera, lehenengo sarrera horiek eta olako partidu batean ez egiteko, esan, baina lehen esan duguna da, behaiek honea datoz ez partidu bat, ez partidua jokatzea, bezik eta benetako partidua jokatzea, epailak bere neurriak hartu beharko ditu, baina hau datoz benetako bat egitea, eta gainera hori lehen esan duguna, ez. Brasildar futbola momentu honetan denen begietan dago, eta bakoitzak nahi du dana baino zerbait gehiago erakustea. Falta Julen Guerrero katerako du, bada ezpada ere Aitor Larrazabal beroketa ariketak egitera zutitu da. Alboko sakea izango da Julenen erdirak eta atzelari batek buruz urrundu eta gero. Bitxor Alkiza, Luciano, Etxeberria joan zaio, Mikel Lasa sartu da berriro zelaira, ez du ezertxo ere legorretakoak. Eta Larrazabalek nahi baldin badu behintzat bere tokira itzultzeko ez luke arazorik behar. Guerrero, Arraintza sartu da bigarren zutoinera baloi eske, Naparra kontrola ongi egin du. Parean zuen jokalaria gainditu nahi ezin, alboko sakea. Roberto Ríos. Baloiarekin aurrera
jarraitu nahi. Carlos García, Txomin Nagorerentzat luze xamarra. Sarrerako gorra oso. Nafarrak egin duena. Brasildarren bankilauren aurrean gertatu da jokaldi hau. Zutitu egin dira eta partiduko bigarren txartela Txomin Nagorerentzat. Aurrekoa gogorra izan baldin bada, hau nik uste gogorragoa izan dela. Bai, gogorragoa izan da. Batez ere oso berandu jondalako eta baloia aurrera zijoan, jokaldia egiten Brasildarra eta segulako golpea eta segulako sarrera egin du. Txartela merezita atera dio, baina bueno, gertatzen dira. Orain arte ikusi ditugun denboraldi aurreko partidu gehienetan arbitroek nahiago izan dute txartelik gabe partiduak atera, naiz eta motiboak izan dituzten horretarako, baina gaur lehendabiziko minutuetan bi atera behar izan ditu Prados Garziak. Normala da, ez? Benetako partidua da eta epaileak txartelak atera berbanitu artera egin behar ditu. Ezin du zen, olako partidu batean, lasai jutea, olako sarrerakin oso zaila da. Erdirak eta Sergio Mandele, lehen zuten baloia ikutu, Urzaizek atera nahi, Luciano eta kornerra oraingoan beste aldetik atera beharko dute Gremiokoek. Landutako jokaldia zen, baina aurten ligan talde indartsuri bada horrelako jokaldietarako. Atletik izango da, ondo antolatzen baldin badira atzerretan. Duten jokalariek duten garaiera kontutan hartzen baldin badugu. Ríos, Urzaiz, Alkorta, Carlos García, atezainak ere goitik ondo ateratzen diren jokalariak dira. Eta kornerretan erasorako bai, mina egiteko taldea da Atletik, baina golak jasotzeko behintzat ez dut uste erraztasun handirik emango dutenik. Ez duket eman beharrez. Lehen urtean arazoak izan ziren hor goitik etortzen ziren baloietan. Oin Ríos dagoela, arazo hori pixka bat konpondu lehike, zergatik bera hor goian oso ondo biltzen dalako eta baloi asko aterako dulako. Eta nik uste dut arazo gutxia oki behar lukela. Eta gero erasoan ondik eta hobeto ibili behar luke, zergatik Riosen mina handia egiten du bai kornetan da bai faltetan, hori aprobetxatu behar da. Landutako jokaldiak aurten Atletikentzako garrantzitsuak izango dira bere alde diranean. Julen Guerrero, kapitaina kontrolatu eta gero Larraintzarri eman, Txomin Nagore. Alkorta, Mikel Lasaren bila, Gipuzkoarrak atzean utzi du baloia. Botazilio, Lasa, albotik aterako du Brasilgo taldeak. Propio etorri da Gremio Porto Alegre partidua jokatzera, beste batzutan txango batzuk egiten dituzte, bidaia aprobetxatu eta etekina ateratzeko, baina kasu honetan ez, partidu bakarra jokatuko dute. Brasildik etorri eta joan egingo dira atzera. Alkorta. Etxeberria korrika baloiaren atzetik. Andres Silva kontrolatu eta pase eskuinaldera eman. Pizka behaiek konpondu dute, zuten arazo horratzean, galeko jokalaria pizka barrura eman, eta bain behaiek libero batekin ari dira jokatzen konpondu ditu atzekalde hori, eta Dario etorri da zelai erditikan egalera jokatzera, ez? Pizka bat Larraintzar tapatzera, behaiek konpoketa hori egin dute, gaina ikusi dute behaiek ez direla partiduaren dominatzaile, Atleti dela partiduaren dominatzaile, eta pizka bat behaiek izan behar dutela, pizka konpontzen dutena hori eta aldatzen dutena sistema, ez? Da hori egin dute. Luciano. Ezkerraldean Andres Silva. Luciano. Batek besteari. Eta honek pasea. Orain arte oso gutxi sartzen ari dena Guillerme da. Carlos García. Alkorta. Eta Ríos. Carlos García. Duran Garrak ezkeraldera, Rafa Alkortari. Txomin Nagore. Ismael Urzaiz. Eskuinaldean bakarri dago Larraintzar. Ikutu egin du Andres Silvak eta Atletiki dagokio albotik ateratzea. Larraintzarrek Txomin Nagoreri. Roberto Ríos, Txomin Nagore,
Julen Guerrero, jaurtiketa egiteko tokiaren bila. Atzetik etorri eta Andres Silva urrundu du baloia. Goioano. Zealtzino eta Goioanoren arteko kombinaketa pasea eskuinaldera Andres Santosentzat. Beste aldean Guillerme ari da baloia eskatzen. Goioano atzetik sartu da eta baloia Roberto Riosek bidali du kanpora azkenean. Orain arteko jokaldirik arriskutsuena egin du Gremio Porto Alegrek. Poliki dira moldatzen, batez ere Atletike bere presioa pixka bat jetxi egin duelako. Ja, 26 minutu lehenengo zati honetan, eta hasidan ritmoarekin ezintzun jarraitu, eta poliki etorria, eta beste leku hartu, eta baloi gehiago hartzen ari dira, ez. Gero eskubi galertan oso ondo konpontzen dira, Otalizio eta Zealtzino oso jokalari ona dira, kalidadekoak eta min egiteko modukoak, eta Rafael Kortaren inguru hori ondo aprobetxatzen ari dira. Erne jokaldi honetan, Ribarolak ikutu baitu baloia, atezaina, Ribarola eta kanpora berriro Roberto Rios izan da baloia azkenean ikutu duena. Ez dakit penaltio zer eskatu dioten arbitroari, Guillerme Asarrezen Prados Garziarekin. Bai, oin baloia pasatzen duen hortan, heldu bezala egiten dio. Bai, bueno, jarraitzen du jokaldiak eta berak gola egiteko posibilitatea zauka, no? Halare hemen hiru zenbakidun honek Ribarolak nahi izan balu behintzat, baloia gehiago jaisten utz zezakeen. Baina jartiketa mantso egin du. Eta Riosek ez du arazorik izan baloia urruntzeko. Laugarren kornerra Brasildarren alde. Oso luzea oraingoan, zuzenean joan da kanpora. Ateko sakea. Ja, baina poliki ikusten da Gremio baloi gehiago erabiltzen dula, ondo, teknika handiko jokalaria dira, eta batetiri arazoak sortzen ari da. Baina, bueno, Atleti nik uste ondo dagoela, gauza ondo egiten, zelai erdian daude arazo batzuek, hor baloia galtzen danean, baina bestela momentuz partido polita egiten. Aldaketa orain egingo dute kanpotarrek. Andres Silvari zerbait gertatu zaio lehen dabiziko minutu hauetan, zaintiraturen bat edo, eta bere ordez Rodrigo Gral 17 zenbakiarekin plazaratu dena. Honek beste aldaketaren bakik ekarriko du taldearen barruan, posizio zalatzen ikusten ari baikara, bat baino gehiago. Urzaiz ez da ongi konpondu Mikel Lasarekin. Lasari zerbait gertatu zaio edo gutxienez bankilora begiratu du. Ikusten de sentiratu mat edo eman diola izterratzean eta aldaketa eskatzen ari da. Ez dakit, oraintxe bertan gertatu den, aurreko sarrerak ez dut uste zerikusirik duenik. Ez dauka zerikusirik aurreko sarrerak. Badator errenka Mikel Lasa eta orain bai, berriro hasi beharko du berotzen Aitor Larrazabaldek zelaira atera baino lehen. Ez du suerte handirik izan Mikel Lasak. Asera polita eman dio partiduari, pare bat aldiz ederki sartu da ezkerreko egaletik eta entzun, jendeak bakusarren igorri dizkion txaloak. Arazoa da hori, Golpe bat balima da ez da ezer izaten, baina zaintiratu balima da gelditu egin behar, pare bat azterako gutxien ez hori, eta ikusi behar zen horritan eman dion. Pasa egiterakoan eman balima dio gogorra izango den, mintzua izango da gainera, eta egun gehiago egon beharko du, baina bera konturatu balima da pixka bat lehenago, zaintiratu oso eman beharrean, pixka bat eman balima da, kontraktura bat bakarrik balima da, horrek denbora gutxiago, baina horrek moztu egiten du preparazio osoa, eta horre denboraldiko preparazioa askotan esaten dugu bezala oso garrantzitsua da denboraldi osorako, eta ez da bate hona izaten hori, gelditzea, berriro lehen egindako lana pixka eta apurtu egiten da, hasien behar berriro, eta hori nekagarra izaten da batez ere psikikoki. Atletikek, denboraldi aurre honetan ez du arazo askorik izan lesionatutako jokalariekin, Urzaizek izan zituen sudurreko arazo horiek, baina zorionez gainditu ditu, eta orain min hartu duena Mikel Lasa izan da. Atxeden aldian, nagian medikuren batekin hitz egiteko modurik izango dugu, ehaz mehatz zer duen esaten diguten. Ismael Urzaizek berak ikutu da azkenik baloia, eta ateko sake izango da Gremiorentzat. Ero kriterio honekin ez du aldaketa egin orandik, Larrazabal beroketak egiten ari da normala den bezala, Bittor Alkiza aldatu da, egalean ipini da, baina nik uste dut oso ondo egin duela lehenengo beroketak egin eta gero
zelaira sartu ez. Bat lesionatu da bat eta gauza bitxarra izango litzake beste ere bai lesionatzea. Aldaketa bana beraz, lehen da biziko zatian. Gremiok 6 zenbakidunak kendu du, Andres Silva eta bere ordez 17 Rodrigo Gral atera. Eta horrek egiturari dagokionez, ez dakit aldaketarik ekarri duen, baina gutxienez eskuinaldetik jokatzen ari zen laterala Andres Santos ezkerraldera etorri da. Bai, eta zelai erdian ari zen lehenengo minutuetan, da gero egalean sartuta etorri dana oin bost jokalari Dario, eskubira joan da, Amarra Otalizio eskubitikan zelai erdian aizena pivote lanera etorri da sortziaren ondoa. Goioan horren ingurura etorri da, laguntza emateko eta nik uste aldaketa horietan ekarri dituna. Eta sartu den 17, goian eskerreko egalean zelai erdian ipini da ez. Nik uste aldaketa asko, aldaketa batek jokalari asko mogitu ditula, eta ikusiko da horrek zer eragin egiten duen, da zetekin ateatzen dion batez ere Atletikek. Andres Santos, baloia bera eta Zealzinoren artean jokatu nahi izan dute, ez da Guillerme iritsi. Estela aukera ona izan zitekeen Gremiorentzat. Jokalari hona da 7 hau, Zealzino hau jokalari indartsua da, korputzakin asko jokatzen du. Aurrean mina asko egiteko mutila da. Rafael Kortan ikusi du lehia batean, biak baloiaren bila korputzakin topo egin dute eta bero garaia atera da, indartsua da. Oin horrek ere pixka bat aldatu egin du, Guillerme uste eta aspertu dela Riosekin eta Alkortanen ingurura joan dela. Oso ongi Etxeberria eta Urzaiz, hortik eta Nafarrak. Atezaina atepean zegoen, Danley eta ez du arazorik gainditu behar izan, baloiaz jabetzeko. Brasildarrak baloia aurrera eraman nahian. Atletik oraindik 10 jokalariz. Larrazabalek ongi berotu arte, ez baitu Luis Fernandezek plazaratuko. Jende asko goratuko da aldeindunak ingoain, ez? Lasa lesionatuta. Larrazabal bakarrik horre galean jokatzeko moduan lehenengo ekipoan batez ere, eta nik uste handik eta gehiago goratuko la jendeak arankagaz. Pasea eskuinaldera. Dario, oso ongi lehen da biziko errekortea. Enbarazo egin dio bere taldekideak. Rodrigo Gralek, eta orain Julen Guerrerori sarrera itxusia egin dio baloia galdu duen jokalariak. Arazo izan da horre baloia, suelto gelditu danean, erdiraketa bat egitea nahi zuen jokalari honek eta Dario jarraitzea eta topo egin dute, eta baloia galdu dute azkenean da gero berandu iritsi da, Guerreroren ingurura oso berandu. 11 minutu falta dira lehen zatia amaitzeko. Utxean dugu Atletik eta Gremio Porte Alegreren arteko partidua. Roberto Ríos. Etxeberria, Nagore, pasea ederki eskuinaldera Larraintzarrentzat. Luciano, Dotore atera du baloi hori atezainarentzat. Luciano bera. Otacilio eta Andres Santos. Tartean Nagore sartu da, alboko sakea. Kanpotarrek egin dute. Egin bai, baina Atletiken eskuetan behar du baloi horrek. Inigo Larraintzar. Ari hartzera pasea. Sergio Mandelek ikutu eta gero Anrleik zrai erdira. Eta bate urduri ipini atezaina baloia hori ateratzerakoan, ez aurrekoa eta soingoa, ez? Hau ikusten da bakoitza baloia daukanea horratzean, ez dutela beti jotzen, baizik eta jokatzen nahi izaten dutela, eta bueno, hori ikusten da konfiantza handia dutela bere buruaren gain, eta gainera arazoetan sartzen baldin da, ez zaio bat inporta gainera maileta botatzera, ez hori kontuan hartu behar da, batez ere hauek nahiz aurren jokatu, nahiz atzen jokatu, teknika handiko jokalaria dira dena. Sergio Mandel. Atzerago Andres Santos eta Otacilio. Sergio Mandel. Makina bat txapelketa irabazi ditu Gremiok azkeneko 2 jardunaldietan, azkeneko 2 urteetan Brasilen. Iaz 2. Eta urten 3 txapelketa. Zelaira atera dena Aitor Larrazabal. Leiokoak
ondo berotuko zuen, Mikel Lasak min hartu eta gero. Kornerra izango da, boskarrena Brasildarren alde. Urzaiz izan ezik, gainerantzeko Atletikeko jokalari guztiak area barruan sartuta. Sergio Mandelek atera duen baloia. Lucianok errematatu du buruz, eta arbitroak korner izan dela dio. Zer nekatuta igual egongo da, baina hor area barruan nik usten dela nobea ingo duela. Bueno, Joseba Etxeberria baina igual, ez? Joseba Etxeberria goian utzi ezkeo, pixka bere abiadura aprobetxatu eta kontraraso emate egiteko ona da, ez? Nik uste Urzaizek bere korputza batez ere ikusi eta hor gora etortzen dien baloi horiek urruntzeko ere, bai. Alderantzi zion beharko nukela, bueno, igual nekatuta dago eta hor aurrean egotean nahiago du. Mandel, lehengo erdireketaren antzekoa izan da, Juanjo Valentziak urrundu, Julen Guerrero, galdu egin du Portugaletekoak baloia, Sergio Mandel, beste aldean Rivarola zen, baina luzegia pasea berarentzat. 8 minutu falta dira lehen zatia amaitzeko golik ez, Barakaldoko Lasesarren. Eta Atletikek arazo gehiago, Gremioren area ingurura, ate ingurura iristeko. Horrek esan nahi du, bueno, beraiek bere lan egin dutela lehenko 25 minutuan, poliki jetxi egin direla, fizikoki hori normala da. Eta Gremiok ere leku hartu dula zelaian, ez? Leku hartu eta hobeto bai, ez dakit hobeto jokatzen ari da, baina bai, bueno, arazo gehiago du Atletikek Gremiori eusteko. Jokaldi polita egin dute Urzaizek eta Etxeberriak. Elgoibartarra bakarrik sartu da arean baloiarekin eta txartel horia Atletikeko jokalari bati. Nagoreri. Bigarrena? Bai, bigarrena da. Horre uki behar du neurria, ez? Horre uki behar du neurria arbitroak. Ez da sarrerako hor bat izan. Ez dio minik egin inori ere, aurre denboraldi bada. Badakigu zertako dan olako partidu bat, fizikoki tono hartzeko eta gainera gauzak ondo egiteko, eta nik usten dut berak hor neurriak hartu dutela, ez? Badakigu txartela dela, jokaldi bat mozten dula eta bar, baina ez da sarrerako gorra izan, eta nik usten dut epaileak hor eutzi behar liokela, ez? Pena da oso lehenzati txukuna, betetzen ere baitzen Irurtzungoa. Bai, eta gero gainera hori puskatu egiten du ja taldearen lana ere, taldeak egin behar du baino lan gehiago egin beharko du. Askotan joan beharko du, jokalari batzu joan beharko dute, behaiek ohituta ez duen lekutara, egin beharko dute lan gehiago, korrika gehiago, eta horrek ekartzen du nekea, eta nekeak askotan ekartzen duna lesioa dira ez. Sergio Mandel, baloia Guillermerentzat, ondo Juanjo Valentzia, Guillerme Raiorekin, golak sartzen ohitu da zegoen jokalaria zen, pare bat urte gutxienez egin zituen Vallecasen, Zaragoza eta estatuko beste talderen batzuk, datorren urteari begira fitxatu nahi zuten eta harrigarria Brasilera itzultzeko erabakia. Bai, benetan harrigarria izan da, ez? Ez da normala estatuko futboletikan jotea berriro ere Brasilera, gainera taldeak eukita, estatuan lehenengo mailan jokatzeko modukaina talde honak, bueno, bere erabakia izan da eta onartu beharko dugu. Carlos García, oso ongi Alkiza eta Larrazabal, loiukoak erdiratu, Libarolak urrundu eskuinaldera, gaizki lagundu dio Lucianok, Etxeberria beti bezala erne zegoen. Falta izango da Gremioren alde, Atletik 10 jokalarirekin, 38. minutuan, arbitroak Txomin Naureri txartel gorria atera eta gero, bi txartel hori eta ondoren gorria. Roberto Ríos, Urzaizentzat zegoan baloi hori, Otaziliok moztu du. Txomin Larraintzar. Inorreztu pase emateko moduan ikusi Etxeberriak desmarka egin duen arte. Baloia kanpora joango da eta ez dakit alboko sake edo kornerra
adiraziko duen arbitroak. Alboako sakea usten dut, ez. Oin Luis Fernandezek egin duena, nik uste dut konpokenta honen egin du, ez. Atzean lauko batekin jokatu eta Rios zelai erdira bidali. Honek egin duena da, presio gehiago, indar gehiago emango dio taldeari. Gertatzen dena da, Gremio gazte balin da baloia ikutzen, pixka bat saio hongo da aukera bat ikusi arte, ez. Eta horrek egin duena da desgaste handia Atletik erentzako. Eta hor nekea etorriko da uste baino lehenago. Erdirak eta Larraintzarrek kornerra. Joan urtean Atletikek balentriaren bat egin zuen. Jokalari bat eta bi gutxiagorekin gelditu eta gero. Gaurkoa ez da haiek bezalako partidua, besteak beste ez daude puntua jokoan. Nahi, ondo moldatu zen. Bai, badaki, gainera jakin behar du, talde bakoitza jakin behar du, gutxiokin gelditzen denean nola jokatu behar du, zer den bakoitzaren lana, eta hori dena, ez? Nik uste dut Atletik ondo dakiela, eta gaina lan oso nahi egintzuela, lehengo urtean, lehengo denboraldian, gutxiokin gelditu zenean, ez? Partidu asko irabazi ere bai, horrek esan nahi du, dena badakitela zer egin behar duten, eta buru belarri lanean jartzen dira. Hemen gertatzen dena aurre denboraldia dela hondik, ez? Eta aurre denboraldia denean, hondikan entrenamendu asko falta dira, jendea ez dago punturik onenean, eta hor kontu handia izan behar da nekearekin, da nekeak gero ekartzen dituen esforzo horiek egiterako garaian. Rafa Alkorta, Aitor Larrazabal, erdirak eta Urzaizentzat, ongi gelditu du baloia Bularrez, Bitxor Alkiza sartu da arean, pasea eman dezake atzera, Etxeberria, kanpora. Oso jokaldi polita. Eta bikaina, Bitxor Alkizak atzean utzitako baloi hori, baina Etxeberriak ez du asmatu Darleiren aurrean. Sekulako jokaldia egin du Bitxorrek. Hor area barrua sartuz, dena oso ondo egin, pasea ere bai, eta gero Etxeberriak utz. Hor gutxienez atea asmatu behar da. Naiz eta gero atezainak gelditu, atea asmatu esko beti egiten da arrisko barrura joateko. Eta horrez du asmatu ere egin, ez? Aukera horiek aprobetxatu behar dira partidu irabazteko bat ez ere gutxiokin daudenen. Sergio Mandel, Luciano, Sergio Mandel, hankaz gora jarri du entrenatzaileak bere taldea, lehen da biziko aldaketa egin eta gero. Ia jokalari guztiek aldatu dute euren posizioa. Pasea ustela, albotik atera beharko du Atletikek. Larrazabal, Julen Guerrero oso urrutira joan da pasearen bila. Carlos García. Lekuz aterata. Nik usten dute bakoitzak bere lekuan egon behar dula, lasai. Pizka bat itxaron lehenengo zatia bukatu, eta gero entrenatzaile zer egitzen duen, da zelan egintzen duen hori egin, ez? Oin bakoitzak bere aldetik lan egitea ez da bate hona, zergatik taldeko lan hori puskatu egin gulako. Alegin du behar da, markaile honekin jotea aldagaletara, eta gero entrenatzaileak ezargu zer egin behar duen, eta nik usten dute aldaketak etorriko direla. Ez dakigu lehenengo zatia, o bigarren zatia zira, baina bai partiduan zehar, zergatik bestela lan handia da danantzen. Bultza egin diote Urzaizi, azkaratera nahi zuen Bitxor Alkizak, baina ez diote bere taldekidek soluziorik eman eta itxaron egin du. Bakoitza bere tokian ipini arte. Roberto Ríos, Carlos García. Etxeberria baino lehen iritsi da Andrés Santos. Alboko sake Atletikentzat. Aukerarik onenak lehen da biziko minutuetan Atletikek izan ditu. Carlos García, La Cruz eta Etxeberriaren jokaldietan, baina azkeneko biak etxeko taldearen arean izan dira, beraz Brasildarren alde. Bitxor Alkizaren pasea, bote egin eta gero zaila izango da behar bezala kontrolatu ahal izatea Etxeberriak, zelaia bizitxamarra baitago. Bai, baloiari utzi ezke botea egiten sekulako abiadura hartzen du. Eta abiadurari hartuta kanpora joten da askotan. Ondo kontrolatu behar da, posible balima da. Eta ez utzi baloiari jarraitzen, baina oso zaila zen hor kontrola egitea oso urruti behitzen. Goioano, pasea luze Guillermerentzat, ondo Carlos García buruz. Bitxor Alkiza. Rafa Alkorta. Eskuinaldean Larraintzar. Iruñarrak tokiri badauka aurrera joateko, baina nahiago izan du Carlos Garziari atzeratu. Alkorta. Larrazabal, 46. minutua betetzear.
Alkortaren pasea eskuinaldera. Julen Guerrero inguratu da laguntzeko, Bittor Alkiza. Hale bat, errekorte egin eta gero, pasea luzeegia agian, bai, alaxe gertatu zaio Larrazabali, nahiz eta intentzio onez emandako baloia zen. Bagutxo egin gelditu denean Alkiza hasi da jokatzen, baloia eskatu eta jokatzen da arriskoa sortzen. Bukatu da lehen da biziko zatia Lasesarren, 10 jokalarirekin bukatu du Atletikek, arbitroak, Prados Garziak, bi txartelori atera baitizkio, Txomin Nagoreri, Luis Fernandezek, nahi zituen aprobak behar bada, ez ditu bigarren zatian egiterik izango hori gertatu eta gero, baina datorren urtean antzeko egoeraren batean egotea tokatzen balin bazaie, gaurkoa behar bada, ez da prestakizun lan txarra izango. Utsean amaitu da partidua, Atletikek ongi jokatu du lehen da biziko minutuetan, baina pixkana neurri hartu dio Gremio Porto Alegre partiduari, eta nahikoa orekatua ikusi dugu neurketa lehen zatiaren azkeneko minutu hauetan. Momentuz besterik ez, atseden hartuko dugu eta hemendik 10 minutura itzuliko gara bigarren zatiaren berri emateko. Gero arte. Bilbao Bizkaia Kutxak babesten. Gabon berriro, Barakaldoko Lasesarre futbol zelaitik. Utsean utzi dugu lehen zatiaren amaiera eta berehala ekingo diote bigarren zatiari. Arbitroak alde batera eta bestera begiratu eta berehala jarriko dute baloia jokoan Gremio Porto Alegrekoek. Atletikek aldaketa bat egin du bigarren zati honi begira. Jon Andoni Goikotxea plazaratu du Luis Fernandezek eta aldageletan gelditu dena Rafa Alkorta izan da. Brasildarrek lehen zatia bukatu duen talde bera utzi dute bigarren zatiari begira. Larrazabalek oain Carlos Garziaren ondoan jokatuko du, Goikok jokatuko du egalean. Alkortak ikusi behar, nik uste, arazo fizikoagatik utzi duela. Hor, lehenengo zatian, baloi batea izterakoan, kornera bota duen baloi batea izterakoan bere eskua autorea eman du, eta igual zerbait izango dut, arazo gehiago gain baino lehen hobeto da aldatzea, eta gero bere lanari heltze ba entrenamentuetan, ez? Nik uste dut ala izan dela. Lehen zatian min hartu duena Mikel Lasa izan da, aldatu egin behar izan du entrenatzaileak, baina oraintxe hitz egin dugu Atletikeko medikuekin eta esan digutenez, Iztarraren atzekaldean kontraktura txiki bat eman du beraz. Naiz eta egun batzutan behar bada entrenatu gabe egon beharko duen, ez dirudi larria denik eta laster izango da jokatzeko moduan Legorretakoa. Baloia Gremio jokatzen ari da atzetik, Andre Santos, ezkerraldera Rodrigo Karalentzat, Otacilio, ongi Guerrero eta Etxeberria, Urzaizek lagunduko die orain, kapitainak atzera egin behar izan du, aldamenean ze Alzino zuela ikusita. Bittor Alkiza, Roberto Ríos eta Bittor Alkiza, Julen Guerrero, pasea Etxeberriarentzat, kontrolatu, burua jaso, erdirak eta Urzaizentzat eta gola! Oso gol ederra sartu du Atletikek, bigarren zatienetako bigarren minutuan. Jokaldia Guerrero eta Etxeberriaren artean, Elgoibartarrak erdiratu, eta norabidea aldatuz, buruz bidali du Urzaizek baloia sarera. Gol polita izan da, batez ere erdiraketa ona, baina erdiraketa ondik eta hobea egin du Urzaizen erremateak, ez? Atzelariak gainditzen du, gainean salto egiten dio eta buruarekin norabide aldatu baloiari eta barrura botatzen. Sekulako gola da, gol ederra. Eta bueno, Urzaizek behar ditu gol hauek pixka moral pixka bat hartzeko eta indar berritzeko. Iaz, izan zituen arazoak bere sudurrarekin, aurten demoraldi aurreko lehendabiziko entrenamentuak bukatu eta gero Frantzitik etxera etorri behar izan zuen, Barcelonara joan medikoaren gana, azkenean sinusitisak badirudi
Egun lasaiak utzi dizkiola Urzaizi aste pare bat beranduago. Eta lehen da biziko aldiz gaur jokatzen ari da Atletikekin. 97, 98 denboraldiaren ataria. Goioan hori falta. Joseba Etxeberriak azkar atera dute brasildarre, baina ez du balio. Honek ekarrik du nagoen ritmo aldaketa, batez ere brasildarrak emango dio abiadura baloiari, ez? Orain arte lasai egon dira, bizka partida kontrolatuz, baloia kontrolatuz, nahiz eta lehenengo zatian, lehenengo minutuetan ez duten hori lortu, baina gero bai, eta baina aldatu ingo dute, ritmo aldaketa egongo da, baloia abiaduraz jokatuko dute, ritmo gehiago manez, eta batez ere, nik uste dut egalak erabiliz. Jokoz kanpo harrapatu dute, Andres Santos, pase luzea, ondo egindakoa zen, erditik, Luzeanok ikusi du bakarrik zegoela Andres Santos, baina Atletikek aterako du eskuinaldetik. Inigo Larraintzar. Urzaizen buruaren bila, honek ikutu. Etxeberria prest zegoen jokaldiari etekin ateratzeko, baina atzelariak ere erne ikusi ditu. Dario. Batiko egin nahi, Fernando Goikoetxea. Egun zoriontsuak ditu Naparrak. Lehen alaba bat bazuen, eta joan den ostiralean seme bat ekarri zuen mundura bere emazteak, Nuriak. Hozik zegoen partidua hasi horretik Fernando Goikoetxea. Eta izango dituen minutu hauetan entrenatzaileari erakutsi nahi izango dio tokia izan dezakela hasierako 11-koa. Dario Alkizak ikutu duen baloia kanpora joan da. Dario eta C. Alcino erdiraketa lehen zutenera. Juanjo Valencia garrapatu du baloia. Partido polita joa, bihar Santio honetan gainera nik uste hobea ikusiko dula, golak beste bizitasun bat eman dio partiduari, Gremiok partidua irabaztean nahiko du, gutxienez ez galtzea, eta horrek beste ritmo bat ipiniko dio, eta danontzako hobea, ez? Horre ez dana hobea izango da, hor dauden jokalarientzako, gutxi egon da, sekulako lan egin behar dutelako. Guillerme Gatzera. Herrero falta egin arren, abantaila utzi du arbitroak, pasea Otazilioren zen. Bitxor Alkiza, aurretik Urzaiz eta Etxeberria ditu. Mozo egin dute brasildarrek. Goioano, Dario. Sakonean. Pasea Alzinari idali dio, baina Larrazabalek moztu du. Denborari galdu gabe brasildarrak. Bitxor Alkiza. Hortik eta egiteko tokia bazuen Otaziliok. Baina gora joan zaio. Azkenean behartuta jo, ez? Nik uste dut baloi hori irikin behartula, ezkerreko galetik bakarken zijoalako beste jokalari bat, hor behartuta dago, jokalari zinguratuz, ez eta jaurtiketako gorra izan, ez duelako norabide honik eman, ez? Ritmo aldaketa dauka, ez? Ikusten nahi gana, gero, Atletikek txispa gehiago jokatzela, indar gehiago ekin, gainera badakilan gehiago egin behar duela, eta moral gehiago ematen dio golak, eta indar gehiago, ilusio gehiago, eta batez ere gogo gehiago atera dute. Bat gutxiago nola diren, badakite, 11-aren lan 10 artean imirko dutela. Guillerme, baloia kontrolatu eta gero, beste taldekide bat bilatu nahi izan du. Jokaldia eskuinaldera, Dario, pase erdira zijoan. Ongi itxidu hor, Zuloa, Carlos Garziak. Brasildarrak berriro erasoan, berdinketaren golaren bila. Etxeberria eta Goiko. Goioanok eskuinaldera. C. Alcino. Eta kornerra izango da. Sei korner atera dituzte Gremiokoek lehen zatian, bigarren zatiko lehen da bizikoa da hau. Beraz, 7. Oso indartsua erdiraketa, oso luzea, kanpora joan da zuzenean, eta atetik atera beharko du Juanjo Valencia. Indargiekin eman da, ondo aterata zegoen, kurpilona eman da, indarra ere bai, oin luze jonda.
hauek denak egite duten erdirak eta guztiak eta jaurtiketa dena indarrezkoak izaten dira, ez? Oso sotoke ona dute, oso ondo ikutzen dute eta errez gainera, teknika honeko jokalaria dira eta norabide ona ematen diote baloiari. Bigarren zatiko, 8. minutua bete da. Atletik bat eta huts irabazten ari da Gremio Porto Alegreren kontra. Gola Urzaizek sartu du bigarren zati honetako bigarren minutuan. Arraintzar. Kanpora joan baino lehen kontrolatu du Etxeberriak, atzean Andres Santos du. Bultza egin omen dio baloia Atletikentzat. Atletiken koskarik handiena azkeneko ordu laurdena izango, ez? Azkeneko 15 minutuak baldan gora izango dira. Ritmo handia ipiniko du Gremiok eta oso zaila izango zei beroiei ritmoa ustea ez bakarri bakutxio delako, baizik eta hondigan ere ez daudelako bere puntu gorenean. Eta hor kontu handiekin jokatu behar da. Nekea tortzen danean arazoak izaten dira hiltzeko eta nahi baino gehiago nahi izaten da egitea eta esfortzu horiek azkenean lesio bat ekarrilik eta hori kontu handiakin hartu dira. Albotik Larraintzarrek aterako du. Luze sake hori inorkestu ikutu, Urzaizen errematea kanpora joan da. Atletikentzago sari goren hau da, ez? Urzaiz errekuperatzea, aurre denboraldia bera nahi bezalako ez da izan, lesioakin, bera nahi bezala ez da entrenatu eta poliki-poliki ikusten da gainera nahi duela hor are aurrean lehen urteko izatea, lehen urteko gorro garrantzitsua sartzea eta momentuz bat egin du eta hor aurrean harrapatzen duen baloia, norabide honekin eta gutxienez bera moralki gustora bateko moduan. Berriro jokoz kanpo Gremioko jokalariak, Luis Fernandezek dei egin dio Kuko Zigandari eta Naparra berehala izango da berdegunean. Atletikek duela 2 urte jokatu zuen hemen Lasesarren, baina orduan izan zuen arerioan bertako Barakaldo izan zen. 2 urte beranduago, Gremio Porto Alegreren kontra jokatzeko itzuli da Lasesarrera. Otacilio, Guerrerorekin borrokan, Atletikeko kapitainak falta egin dio. Gogotsu lehen dabiziko zatian Julen Guerrero eta baita bigarrenaren hasieran ere. Bederatzi zenbakia atera dute beraz, Ismael Urzaizek bere tokia, Kuko Zigandari utziko dio. Txaloak gola sartu duen jokalariaren zat, arazoak izan ditu denboraldi aurre honetan, baina gaur enbeste minutu jokatu eta ondo sentitzeak eta batipak sartu duen gola sartzeak animoak emango dizkio aurrerantzerako. Bai, eta batez ere hori esan duzuna, ez? Ondo sentitze horrek, lehenengo minutua jokatu eta gutxienez lehenengo zati osoa eta 11 minutu hauek zelaian egonda, maila honakin, gaina gola egin du, eta hori dena kontuan hartu behar da, ez? Eta bera posik egon gora, baina entrenatzailea ere bai, entrenatzaileak denen beharra duka momentu honetan. Roberto Ríos, lehen zatian atzean eskuinaldetik aritu da, orain zelai erdian Aitor Alkiza eta Guerrero lehen inguruan. Guillerme, falta eskatu du hor Alzinok, oso ongi Aitor Larrazabal, baloia babestuz eta atezainari atzeratuz. Ikaragarrizko ikusmina pizten du Brasilien futbolak, eta horren adibide bat kontatzea besterik ez zaigu falta. Gaur hemen bi irrati ari dira partidua Brasilerako zuzenean eskaintzen. Bate interesik ez du, punturik ez dago, txabelketarik ez da jokoan, milaka kilometroa daude haien herritarrak eta harrigarria da zuzenean bi irratik partidua zuzenean ematea. Bai, sekulakoa da hori, Behaiekola bizi dute, behaintzako garrantzitsuna futbola da eta gainera talde oso ona da, jarraitzaile asko dituna eta nik uste dut hola bizi dela behaiek. Ez da amengoa bakarrik, selekzioakin mogitzen den jendea ere sekulakoa izaten da eta nik uste dut behaiek futbola beste era bate ikusten dutela. Hemen jarraitzaile asko dauzka, baina Brasilien ikusten den bezala gehiagizkoa da. Gertatzen dela, oihartzuna izango dute Lasesarren gertatutakoek. Bi esatari ari baitira,
Brasilerako zuzenean partiduaren kontaketa egiten. Sergio Mandelek ez du kontrolatzerik izan, alboko sake izango da. Atletiken alde, pixkana, Luis Fernandezek, bankiloan dituen jokalari guztiak ari da mugitzen. Orain Imanol atezaina eta Javi González bakarrik falta dira. Eta momentuz Bizkaitarrari hotsegin dio, azkeneko minutuak joka ditzen. Dario eta Roberto Ríos, oso ongi Atletiken presioa hor, Bittor Alkiza. Goioanok ikutu eta Zurigorriek aterako dute albotik. Oraintxe aterako da zelaira Javi González, unea proposa da baloia geldiri baitago. Etxeberria ordezkatuko duen izena eta zelairatuko dena Javi González. Normalean egiten duen aldaketa dira, ez? Hauek Urzaiz ez duki eta beti orain arte Ziganak eta Etxeberri jarraitu dute jokatzen osorik, eta bestela beti egiten dituen aldaketak, ez? Minutuak emanez, lehenengo 11ak ari dutzi lehenengo satia jokatzen, da gero poliki alduen neurrian aldatu jokalari batzen. Bittor Alkiza, eskuinaldera aldatu nahi zuen baloia. Baina Javi Gonzálezen gana ez da baloia iritsi, txaloak piztu ditu azkeneko jokaldi honek. Atleti ondo ari da, bagutxiokin ari da, baina ez da nabaritzen. Gremiok orain arte ez duelako arriskuri sortu. Nabarmentzen da bagutxio daudela, batez erasoko bide hortan. Guillerme, Juanjo Valencia atera da, eskuarekin ikutu du, baina antza denez barruan zegoen artean. Guillermerentzat bidalitako baloia. Zaila izan zitekeen atezainarentzat kontrolatu izan balu. Andres Santos. Bi gizonen artetik ies egin nahi. Alboko sake izango da kanpotarren alde. Atletik gogora dezagun 10 jokalarirekin dagoela. Lehen zatiko 38. minutuan Txomin Nagoreri 2. txartelaria atera baitio Prados Garziak. Goioano berriro jokoz kanpo. Mugan dabiltza Atletikeko atzelariak, gehienetan bandera altxa egin du marrazainak. Aurreko jokaldian ez, Guillermeri eman dioten pase horretan, baina oraingoan bai. Eta Guillermeri arbitroak txartel hori atera dio protesta egiteagatik. Neurri hortan jokatu behar du, ez? Zelai erdiai lagundu behar zaio bizkat, zelai erdiak jokalari bagutxio daude, eta atzelariak urruti gelditze bali maidira, hor zuloa gelditzen da, eta hori bagutxio nola dauden beste talek aprobetxatu lek, ez? Hortarako egin behar da, zelai erdiak eta atzekoak oso metro gutxi barru jokatu, eta horrek ez zelai erdiari indar berri bat ematen dio, zergatik beste taldek ez diotelako lekurik usten, pixka bat hor zelai erdiak jokatzeko eta hortik jokaldia hasteko, ez? Eta pase luzeak egin behar dira. Javi Gonzálezi Dario ez aurrera joaten utzi, arbitroak falta adierazi du. Corner antzeko bat izango da jokaldia. Guerreroren erdiak eta baloia buruz ikutu duena Carlos García izan da. Atezainak arrastoaren gainetik atera du eta alboko sake izango da. Ahal izan duen bezala egin du errematea Carlos Garziak. Eta gola sartzeko zorian izan da Durangokoa. Goiko. Inigo Larraintzar, baloia kontrolatu bai, baina ezin etekinik atera. Kontrarasoan Guillerme, laguntza eskainiko dio Sergio Mandelek. Lo hartu du baloiarekin Guillermek, pasea ezkerraldera eman duenerako Atletikeko jokalari asko zeuden, bakoitza bere tokia hartuta. Kontraraso hori oso makala izan da, Guillermen ordez beste bat izan balitza abiadura gehiago emango zion da min gehiago, ez? Hortik eta ze Alcinok, kanpora. Poliki hasi da hemen bakoitzak berea egiten, bakoitza berak nahi du erabakitzea, Atletikentzako hobe, taldeko jokoa ez balima dago min gutxi egingo diolako eta ja aurreari bakoitza berak erabakitzea nahi du eta gola egitea. Eta hori eskertzen du Atletikek, ez? Orduan arrisku gutxio sortuko duelako. Baloia mobitu eta ikutu eta talde bezala jokatze balima dute pazientziarekin, orduan bai benetan arriskua sortuko dutela. Eta min ingo dira Atletik.
Javi González ez da iritsi. Baloia Gremiorentzat. Bigarren zatiko 18. minutuan gaude. Atletikek bat, Gremio gutx. Dario. Aldaketa bakarra egindu oraingoz. Helio César Pinto dos Anjos. Brasildarren entrenatzaileak. Sergio Mandel. Peter Alkizaren defentsa lanari esker bereganatu du baloia Atletikek, baina falta egin omen du Donostiarrak. Bigarren aldaketa eskatzen ari dira Brasildarrak. Bi zenbakia atera dute, beraz Andres Santos kenduko du entrenatzaileak eta berehala jakingo dugu nor zelairatuko duen. 18 zenbaki duna, Gilmar. Alta atera dute kanpotarrek. Sergio Mandel. Ezkerraldetik jokaldia egin nahi, baina alboko sakea Atletiken aldekoa izango da. Ikusiko du aldaketa honek zer aldaketa ekartzen duen. Atzelari bat kendu du. Ez du baten atzelari bat atera nahi, baizik eta aurrelari bat. Oain atzekoak kontu gehiokin jokatu beharko dute, ez? Gutxiago dute bere inguruan. Arreskoa sortzen nahi dute, arreskuri hartu dute beraiek, eta hortarako egin behar da, baloiaren kontrola hartu eta baloia behaiek erabili gehiago, ez? Makina bat txapelketa irabazia da talde hau bere herrialdean. Azkeneko 2 urteak oso onak izan dira Gremio Porto Alegrerentzat. Iaz 2 txapelketa irabazi zituzten eta aurten 3. Punta-puntako taldeen artean dago Helio César Pintorena. Baloia ezin urrundurik dabiltza hor. Sergio Mandel. Berriro alboko sakea izango da Gremioren alde. Oso ondo konpontzen nahi dira, Atleti taldea oso ondo ipinita dago, bakoitza zelan egiten du, nun presionatu behar duen. Atzelariak Riosen ingurura joaten dira laguntzeko presio horretan. Badaki goikoak nola jokatu behar duten, Zigandak eta Javi González egin lan handia egin behar dute, eta nik usten dut ondo ipinita dela taldean naiz eta bakutxiago egin zen. Talde horri min egiteko alegindu behar da baloia ikutzen, baino ikutzen alik eta askarrena, toke gutxi eman jokalari bakoitzak, eta orduan desoreka bat sortu Atleti taldean, eta zulo bat aurkitu eta handikan min egin, ez? Bestela ikutu eta baloi luzeetan oso zaila izango da zerbait egitea, Atletiko oso ondo ipinita dago eta gaina bere atzeko lerro hori aurreratuta, Denboraldian tamalez inoiz edo behin geldituko da Markizonekin eta ordurako ez da aproba txarra gaurkoa. Bai, aproba ona da. Aproba ona batez ere, benetako partidu batean, hau benetako partidua da, eta taldea lanean ikustea eta hola ipinita, ez? Lekurik galdu gabe inork eta hori eskertzekoa da eta oso sona izango da, ez? Hemen gertatzen dana beste irakurketa badago nekea. Eta 11 artean egin behartzen lan 10 artean horren nekeke gehiago hartzen du. Entrenamentu gogor baino gogorragoa da eta hor kontu handiakin jokatu behar da, hondikan horre denboraldea dalako, baina lana ondo bukatze bali madute eta jendeak ondo bukatze bali madu lesioik gabe, hori da garrantzituna, Iaia 2 entrenamentu bezala balio du honek, bakoitzantzako. Javi Gonzálezi egin diote falta. Bizkaitarrek jarriko dute baloia jokoan. Prados Garziak lehen bailen ateratzeko agindu dio Larraintzarri. Naparrak luze. Ziganda. Baloia bereganatzeko zorian. Goioan ogatzera. Dario. Batetik bestera. Ongi aurreratu da Carlos García. Baloiarekin suelto ateratzen ari da nola lehen zatian nola bigarrenean. Toki egokia bilatu diola dirudi Luis Fernandezek Carlos Garziari.
Nik uste dana gai dirala oso partidona egiten, Lehenengo partidua gogoratza bali magera, ondo ikusi genuen Atletik, oso onak egiten, bigarrengoan txispa gutxiagokin, ematen zuen lan asko inda zaudela entrenamentuetan da bar, eta nik uste dut gaur baina askoz txispa gutxiago, eta gaur benetan ondo, gero zelaiak laguntzen du, zelaia oso ondo dago, bizkorra eta askarra, eta nik uste dut horrek jokoari laguntzen diola, baina, bueno, Atleti on bat ikusten nahi gira, gutxiokin irabazten nahi da partidu, eta gainera oso ondo ipinita eta gauza onak egiten. Juanjo Valentziaren sake luzea, Kuko Zigandak ikutu. Zelaiaren erdian Goioano, Rivarola, Sergio Mandel. Bigarren zatian atera den Gilmar da, 18arekin ari dena. Sergio Mandel, Carlos Garziak buruz, jende artera. Cesarren jende asko, Atletik eta Gremioren arteko partida ikusteko, iaz oso denboraldi txukuna burutu zuten Barakaldokoek, bigarren B mailako igoerako fasea jokatzeko txartela lortu eta gero, ez zuten aurrera jarraitzerik izan, baina onenen artean zeudela erakutsi zuten, aurtengo denboraldirako, ilusioz ekingo diote, eta hasiak dira hemen Lasesarren entrenatzen. Guerreroren pasea Javi González entzat, luze Portugaletekoak, ongi ikusi du Kuko Ziganda. Gilmar, arean sartu nahi, kanpora joango da zuzenean. Errematea alegin hori. Ez da errez Atleti onge aukera bat egitea, gauz ondo ipinita da, lanerako prest dago gainera jende guztia, eta gainera Brasildarrak ez dira talde bezala jokatzen ari, bakarka ari dira, bakoitzak nahi du erabakitzea, jokaldia egitea, eta nik uste dut horrek erresten diola defensako lana, baina gata guztiz ere oso Atleti on bat, sendo bat ikusten ari gira, gutxiagokin nola mantentzea gainera bere atean arriskurik gabe, mantentzea partido osoa batez ere bigarren osati hau, eta nik uste dut oso ondo. Eskuarekin gelditu du baloi hori Rivarolak. Txartela eskatu diote hemengo ikusleek. Orain arte 3 atera ditu arbitrak, 4. Bi Nagoreri, bat Lucianori eta besteak Guillermerentzat. Julen Guerrero erdiraketa egiteko prest. Roberto Ríos eta Carlos García antziren buru zikutu nahian, baina goragi bidali du Julen Guerrero erdiraketa. Aurreko jokaldi hartan jendea protesta egiten zuen, eskuan jo, eskuakin gelditu jokaldia eta txartelik ateratzea ez. Hor, atera leke, baina, bueno, bi gauza daude, Nagorek nahita jo du, eskuakin jonda baloiaren bila hemen. Nik usten dut baloia, korputza ipini dio eta baloia eskura etorri zaiola. Hor, bi gauza daude. Eskura etorri bezaio, nahita ez du egin, ez da falta pitatu beharrik. Berak ikusi bali madu nahita egin duela, jokaldia mostu egiten du, eta txartela atera behar da, nik ala ulertzen dut, Guillermeren pasea, kanpora joan da. Jon Andoni Goikoetxea. Aurrean Kuko Ziganda eta Dario. Metro batzuk aurrera gotik egingo du sake Atletikek. Goiko. Javi González, Goiko. Roberto Ríos atera da ezkerralde honetara eta ezin izan dute jokaldia eskuin egal horretatik ekarri. Reakzio bat izan dute Brasildarrek Atletikek gola sartu eta gero, baina berriro patxaldu egin dira eta aspalditxo ez dira beste aldeko areara hurbildu. Hor gertatzen dana, berauen ritmoa da lasaiagoa, ez? Txartel gorria, Gremioko jokalari batentzat, 17 iruditu zaigu, hau 11 da, baina oraintxe jakingo dugu txartela norentzat den, beraz, oraintxe bai berdinduko dela partidua. 11 arentzat. 11 Sergio Mandel da,
gauza txukunak egin ditu. Nola lehen zatia, nola bigarrenean, baina zerbait esango zion irainen bat arbitroari. Eta jokalari bat gutxiagorekin geldituko da Helio Cesar Pinto. Eztabaidan jokalariak arbitroarekin, baina txartel gorria aterata dago eta ez du atzera egiterik. Mandel, 25 urteko jokalaria, jokalari azkarra eta bizkorra. Ere taldea 10 gizonekin utzi du eta honek zer dakarren. Honek gauzak normal jote bali madera atrentitzeko hobe, ez? Atleti ondo jokatzen ari zen eta nik usten dut oain errezago eta hobeto jokatu behar dula, ez? Hau, ez dakigu, entrenatzailea bera den. Hitz egin du orain arte, baina lapurra ditzen ari zaio arbitroari. Ondo ikasiko etorri dira. Barakaldo da partidua jokatzera. Guillerme Pera ere etorri da. Eztabaida bizia jokalari guztiak. Eta lehen lapurra esaten ari zitzaiona, bidali egin du bankilotik. Ez zuelako brazaleterik. Zakigu, delegatu izango zen, entrenatzailea, baina kontua da, arbitroak kanpora joateko eskatu diola. Eta badirudi azkenean, pake pixka bat lortu dutela. Bai, esan da normala da ez kanpora jotea. Jokaldi bategatik ez daukak osoiek esaterik eta hori ez dago entzuterik kanpora jonbertzun dudarik gabe. Honek ekarri du pixka bat partiduak gelditzea, ikusiko du zeni indion ondo. Eta gaizki, hemen gauza garbi dago, brasildarrak hortarako ohituta daudela, beti istiluak eta bar izaten direla, eta hauek askotan ematen du baita ere apropos egiten dutela olako gauza, pixka bat ritmoak aldatu eta konzentrazioa galtzeko beste taldeari, ez? Eta ikusiko dugu, azkeneko ordura ordenean sartu gera, eta zer ikusten dugu, orain arte, atletikon bat ikusten nahi gera, gauza oso ondo egiten nahi dena, eta ikusiko dugu, istilu honek ez dion konzentrazioari galtzen da lehenko lehenan jarraitzen duen. Gilmar. Roberto Riosekin borrokan. Betisetik atletik ekarritako jokalariak. Kilometro asko betetzen ditu partidu oro. Eta toki guztietan dagoela esan genezake. Eitzera Pizaren jokaldia. Porto Alegreko kapitainak eragutzi du jokaldia. Rodrigo Gral, Eitzera Alkiza. Baloia errekuperatu, Roberto Ríos. Javi González eta Julen Guerrero. Paseak batak besteari. Larraintzar. Nahi bezala ari dira baloia mugitzen orain. Luis Fernándezen mutila, Javi González. Baloia kontrolatzea zefanean. Alta egin diote eta orain beste tirabiraren bat izan da Bittor Alkiza eta Rodrigo Goralen artean. Zagin nola bokatu behar duen partiduak, 14 minutu falta dira. Amarna jokalarirekin gelditu zaizkigu eta jokalariak haserre eta elkarrekin herritan. Hori da txarrena, ez? Orain arteko lan on hori, pixka puskatzea jokaldi bategatik da jokalari bategatik. Nik uste dut amaitu arte jarraitu ezko istilu hauek, ez dakik nola bukatuko du, baina pixka lasaitze balima da eta baretze balima dana, lehenko neurrien jarraitzen dute bai batak eta bai besteak, eta batez ere atletikik ez, oso lan ona egiten nahi delako. Rodrigo Gral, Javi González etorri da atzera laguntzera. Julen Guerrero, pasean Utsegin. Aurrera begira orain Gremio, oso jokaldi polita egin dute hor. Aurtik eta egin beharrean aldamenean egin dio pasea Zehalzinok eta errematea Dariok kanpora. Ideia hona zen, pasea zen txarra, atzean gelditu delako baloia, baina ideia oso hona zen, pasea aurreratu bat izan baliz, kontrol batein de Valentziaren atea aurrean geldituko zelako bakarrik, ez? Baina gero azkenean pasea oso txarra egin. Dario. Bittor Alkiza bera ere, lan handia egiten ari da zelaiaren erdian. Berak egin duen presioak ekarri du baloia alboko sakera.
Sekulako lan egiten nahi dira, ez. Gorri Guerrero, Roberto Ríos de Alquiza lan oso ona, hoien lanagatik daude hor atzean lasai, bai Carlos García, bai Larrazabal, bai Guiko eta bai Larraintzar. Julen Guerrero, ez dakit, kalambreren bat ez ote duen. Bai, alamaten du. Oraindik 12 minutu falta dira eta nekea somatzen da jokalari batzurengan. Etor Larrazabalek eten du jokaldia eta brasildarrak duten guztia emanez ari dira azkeneko jokaldietan, bankilotik nola zutitu diren ere ikusi dugu, ez dute nola nahi hemendik aldegin nahi eta saiatuko dira gutxienez berdinketaren gola lortzen. Bai, behaiek ez duten nahi hemen galtzea, hori garbi ikusten da, behaiek irabaztea etorri dira. Batez ere biharreko zati honetan ritmo hobeakin eta gogo gehiagokin ikusten dira. Eta behaiek hemen galdu ezkeba, horea pixka bat galtzen dutela, ez? Brasilko futbol horrek pixka bat hori galtzen du, hemen aurka galtzea eta bar. Eta horretanak ekartzen duna, lehen esan duguna, ez? Jende asko jarraitzen du futbola Brasilen eta hemen galtzea behintzako porrota handia izango ditzake. Alquizaren sarrera, lurrean gelditu da Rodrigo Gral, baina azkar aterako dute. Otacilio. Zoitxar Alquiza berak atera du baloi hori, Dario, Kiko Ziganda, aurretik inorrez eta zai gelditu beharko du. Julen Guerrero, eskuinaldean, Larraintzar, Javi Gonzálezek gehiegi atzeratu du baloia, Carlos García, honen pasea ere, etzen erraz kontrolatzekoa, Goikok nahiko egin du, alboko sakea ekiditearekin. Hemen gertatzen dena oain, naiz eta Vitalek 10ekin jokatzen ari, Atletikek 10ekin esforza handia egin du. Asko desgastatuta, nekea, eta oin azaltzen nahi da poliki. Gauzariko nena da besteak 10ekin daudela eta oso zaila izango zaiela arriskuma sortzea, ez? Baina hori da, poliki etorriko zaila nabarmentzen neke hori, ia ikusten da goian dauden jokalaria Javi González eta Ziganda bakarri daudela, eta neke hori etortzen denean, ezina izaten da. Pasea Altzinorentzat, etor Larrazabalek kanpora, azkar atera nahi, Gremiokoek, Dario, pasea atzera kapitainari, jokoz kanpo zegoen, ongi aurreratu dira Luis Fernandezen mutilak eta jokoz kanpo gelditu brasildarrak. Jokalari asko ikusi dituzue atzekalde horretan, beroketak egiten ari dira azken minutuetan parte hartzeko itxaropenez. Baina denbora askorik ez dute izango, naiz eta entrenatzaileak horretarako aukera eman. Ríos, Guerrero, motzegi gelditu da pase hori. Altzino, jokalari ona. Baita pase hartu duen hau ere, bigarren zatian atera denetik. Gauza politak erakutsi du Rodrigo Gralek. Kornerra izango da Atletiken kontra. Azkar atera beharrean, zai geldituko dira, atzelariak ere hurbildu baitira erremate posizioetara. Bai, olako aukera bat aprobetxarko beharko dute hauekola egiteko. Ezin dute jokoan normalean arriskuri sortu, aukerarik egin, eta bai faltak eta bai kornerrak olako jokaldiak aprobetxatu beharko dituzte. Goioano. Ona erdiraketa, Juanjo Valentziak urrundu du. Bigarrenean, eskuetan harrapatu. Ondo Juanjo Valencia, ausarta. Naiz eta lehenengoan ez urrundu, bigarrengoan ere jarraitu jokaldiari eta baloiari utzi, ez? Nik uste dut hori dela gauzarik garrantzitsuena, ez? Ausarta izatea, horra aurrea egitea, ez atzea egitea eta ate azpian gelditzea. Brasildarrak nahi eta ezinean Atletik bat eta huts irabazten ari da Gremioren kontra. Bigarren zati honetako bigarren zatian Ismael Urzaizek buruz sartu duen gol bati esker. Otaciliok baloia galdu, Goioanok errekuperatu, Luciano, Dario,
Erdi-erdian Ribarola, pasea Guillermerentzat, nahi gabe buruz ikutu du, oso zaila zen horti sartzea, baina beste jokalari batek aprobetxatu du eta berdinketa bigarren zationetako 28. minutuan. Arraroa oso Gremio Porto Alegrek lortu duen gola, azkenean Gilmar izan da baloia sarera bidali duena. Guillerme Gillaia nahi gabe jodu, korrik ezin joala berak ikutu egin du baloia, horregatik gelditu da atzean Valencia eta naiz eta hortik sartzea zinezkoa zen. Carlos Garziak urrundu eta gero baloia ama gelditu zaio Gilmarri. Hori izan hori nekeak hartzen du dena, ez? Ba, ezin iritsi baloi horietara, behaiek asko indar gehiokin daude, fizikoki hobeto, normala denez bezala, eta nik uste dut nekeak, lehen esan dugu azkeneko momentuak izaten dira gogorrenak, Atletik lan asko egin da ziola Amarrekin, eta gero nahiz eta beste talde Amarrekin egon, oso zaila da ritmoa jarraitzea, batez ere zelai erditik enatzea jendea nekatuta dagoelako. Baina normala da, ez? Garrantzia besteak emango diote partidua ez galtzeatik, eta handik falta dira minutu batzuk eta igual posible izango da irabaztea ere, baina Atletikek garrantzia eman behar dio bere lanari. Oso lan ona egiten ari da momentuz, eta lan hori ez da puskatzen partidua galtzeagatik. Eta ze poza hartu duen, gola sartu duen jokalariak, Gilmarrek, edo zen txapelketako partidu balitz bezala ospatu du gola, bankilora korrika torrita. 5 minutu terdi falta dira La Cesarren Atletik eta Gremioren arteko partidua bukatzeko, momentuz bana markagailua. Hortik eta urrutitik egin du Gilmarrek, Juanjo Valencia area ertzera atera da, Carlos Garziak ordea ikutu egin nahi izan du baloia, eta aukera polita utzi dio aurrelariari urrutitik saiakera egiteko. Irudietan ikusten gestoa, esanez berak eskatu diola, igual ez du entzun Carlos García, baina eskatu alima dio utzi egin behartza dio, ez? Gainera, baloia atezainaren alde zijoan da berarentzako zen baloi hori, baloi guzti hori dira berarentzako. Roberto Ríos, Amar jokalari alde batean eta Amar bestean, arbitroak bi egotzi baititu, lehen zatian Nagore eta bigarrenean Sergio Mandel. Biai txartel gorria atera die. Goiko izkutatu egin du baloia eta Atletik aterako du Juanjo Valentziak. Lehen zatian Mikel Lasak min hartu du, aldatu egin behar izan du entrenatzaileak, baina atxeden aldian Atletikeko medikuek esan digutenez, kontraktura txiki bat du Iztarraren atzean, egun batzutan behar bada ezin izango du bere taldekideekin lan egin, baina hasta larria eta berehala izango da berriro jokatzeko moduan. Rafa Alkortak ere molestiaren bat bazuen, atxeden aldian bada ezpadare, Luis Fernandezek bere ordez beste jokalari bat plazaratu du. Azken urteetan Rafa Alkortak arazo asko izan ditu, baina duen guztia beti ematen du, naiz eta entrenatu eta abar ezin duen askotan normal egin. Javi González, baloia ikutu duena, Otazilio izan da. Nekatuta Atletikekoak. Normala den bezala, sekulako lan egin dutelako, eta minutu askotan bakutxiagokin, eta oso, nik uste dut, nahiz eta partidua lau bukatu, partidua galdu, nik uste dut lan oso ona egin duela. Maila oso ona erakutsi du gainera, Ovidoren aurka baino txispa gehiagokin, eta hango arazoak edo arazo batzuk konponduta, eta nik uste dut lan gehiago egin da, garbi ikusten da. Gainera, atzoko entrenamentua oso ondo landuta, gaur goizean beste bat egin dute, eta atea itxit, eta nik uste dut partidua landuta zaukatela, eta batez ere Ovidoren aurka izan ziren arazo txiki horiek konponduta. Ukondoko bat eman dio Goikoetxeari Gremioko kapitainak, Goioanok, begian sudurrean edo nun eman dion, baina berehala makurtu da, eta egin dituen keinuen arabera, min hartu du Naparrak. Osasuna, Reala, Barcelona eta Atletik izan dira, lehen baina hasi ezkeroztik,
bere talde guztiak. Lasaitu dira jokalariak, lehen momentu batean haserretuta ikusi ditugu. Gremioko jokalaria kanpora bidali dutenetik gertatu da hori. Baina lasaitu dira. Eta partidua badirudi istilurik gabe bukatuko dela. Minutu terdi falta da bukatzeko. Oso luzea Guerreroren erdiraketa. Ateko sakea izango da. Zelaiaren inguruan Brasildik etorritako kazetariak zuzenean elkarrizketak egiteko prest. Harrigarria, baina benetan gertatzen ari dena da. Joan etorriko bidaia egin dute brasildarrek adiskidantzazko partidu bat jokatzeko eta bertako bi irratikate partidua zuzenean eskaintzen ari dira. Gilmarren pasea Larrazabalek ikutu eta gero kanpora joan da. Minutu eskas falta da 45 iristeko, ez dakit arbitroak luzapenik emango dion partiduari. Partidu ofiziala balitz bai, baina bere baitan dago. Ez normala ez du asko luzatuko ez. Gaina partidua bana dijoa eta bi taldeak nahiko gustora, batek ez dulako galtzen da besteak lan hona egin duelako eta normala da hola bukatzea. 90 minutu diranean partidua bukatu eta dena gustora. Larraintzarrek albotik ateratzeko asmoa du. Aurrera begiratu eta Javi González ikusi du. Buruz ikutu. Kuko Zigandaren gana iritsi baino lehen. Otaziliok bidali du kanpora. Oraintxe bete da 80. minutua, arbitroak begiratu dio kronometroari, bere marrazainei ere bai. Javi González. Brasildarrek atzera, zelaiaren erdian zegoen jokalariaren bila. Rivarola. Bukatu da. Bukatu da Barakaldoko Lasesarren Atletikek eta Gremiok jokatu duten partidua. Lehen biziko gola bigarren zatiko, bigarren minutuan sartu du Ismael Urzaizek, oso jokaldi polita egin dute Eskuinako egaletik, Guerrero, Etxeberria eta Urzaizen beraren artean, eta azkenean Nafarra izan da baloia sareetara bidali duena. Bat eta huts, 28. minutuan ordea Gilmarrek berdindu du, suerte txarra izan du Atletikek jokaldi horretan, baina partidua emaitza horrekin amaitu da. Jokalari bana egotzi ditu arbitroak. Txomin Nagore lehen zatiko 37. minutuan bigarren txartela atera eta gero eta bigarren zatiaren erdian gauza berbera gertatu da Sergio Mandel jokalariarekin. Denetarik egin du denboraldi aurrean Atletikek, lehen partida irabazi, bigarrena Gernikan ere bai, hirugarrena galdu Ribadesilean Ovidoren kontra eta laugarrenean berdinketa. Brasildarrak korrik ari dira zelaiari buelta eman nahian, nik ez dakit ariketak diren hobeto errekuperatzeko, baina momentuz ez daukate aldageletara joateko gogori. Joanan, importanteena, emaitza ahaztuta oso lan hona egin duela Atletikek iaia partidua hasi denetik bukatu arte. Bai, nik uste lan oso hona egin duela, orain arteko partidurik onena nire ustez. Lehenengo gunean oso ondo gontzira, batez ere leku hartu eta partidua kontrolatuz. Gaur partidua saiago izan da, eta nik uste dut ondo jokatu dutela, lehenengo zatia, lehenengo 25 minutuan nahiko ona, ritmo onarekin. Eta gero bigarrengoan, gutxio